Bueno, eta zein izango da gaurko zirkuitoa? Lehenengo hasiko dira txikiak, DBH bost eta, LH bost eta 6, eta hasiko dira koskolekin, 8 koskola, ez? Bai. Gero dira DBH bat, DBH bi, hauek dituztela 10 eskola, eta azkenik guk garela kadeteak eta ditugu 12 eskola. Ondoren txingak eta pixua ere bai joaten da aldatzen kategoria mailaren arabera. Gero dauzkagu zakua, direla LH bost eta 6, uste dut LH-koak dauzkatela zenbat kilo dauzkate, zakuak? Bueno, 10 kilo, eta egiten dituzte 3 buelta, aldatzen pertsona, 3 pertsona ezberdinek, eta gero sartzen dira korrikan. Korrikan LH-en egiten dituzte 2 buelta, eta DBH-en egiten dituzte 3. Eta gero ja, kadete eta aur mailan sartzen da tronza. DBH bat, DBH bi mailakoek egiten dituzte 2 korte, ronda bakoitzero, beraz 6 korte denetara, eta kadeteak denetara 9 korte, ronda bakoitzean 3 korte. Eta gero azkeni gure gustokoena, sokatira, bakarrik egiten dute DBH-koak. DBH bat eta 2 zenbat kilo dira? 450 eta zerbait izango dira, eta gure kategorian dira 540, gara kadeteak, eta gaur izango da finala. Oraingoz goaz 2 puntu aurreti, baina ez dakigu. Kaixo, gu Betelotik gatoz, eta torri gara herrikiroletan irabaztea eta eubena ematea. Bueno, guga etxarriko taldie, otxein, Andramaritik heldu ga, eta, kombinadetan faten ga ongi pasatzea gehi emat, behi esokatiran iraztia, beti iraztia tope, eta espero di ematia txapela gaurkoen. Oso garestiago, aurtengo kiloen mailako txapela. Oso denbora txikian, talde asko bai daude. Beraz, hiru talde hasiko dira mintzoa, bata, zenbaki bata, Andramari 6 grado dugu, dira irantzia, puntual basaburua, hauek izan dira, hiru taldeak. Eta hori
Tope, segi!
Antzailaren kategoria aurrezki horrekin asaldua. Eta Klamari. Hiru taldetako jokalariak ari dira jokatzen.
Eta
Thank